Aizok, ongi etorri, formatu idazki. Oso, ondo. Zeu? Ondo nengoen, bueno, kontua da, eta barkamena eskatuz hasi behar dago gaurkoa. Atzo akatxiki bat egin nuen, bueno, batez jabetu nintzen. Gehiago ere joango ziren, baina badakizu azkenean zuzenean ari gara. Eta gertatzen dira, horrelakoak alegia. Momentu batean, jarri genuen Ruperren kantu bat, eta esan nuen, hau Martin Larrarte kantua. Akatx bat, Martin Larralde da, noski baina, joan nintzen pentsatuz, akatx bat. Etxera iritsi, Ruperren audio meztua. Benetan? Zungo dugu, entzuten den, Benetan? Ahí va. Apa, Jon, hemen Ruper, bueno, beste baik, komaitetxearen, bar gauian telebizio jarritxa eta biluzei begira, alako batian nire kantu bat, galderetako batian da esan zinuan kantuaren izena, Martin Larrarte, kantua, Martin Larralde dok, Martin Larralde ezkerrak ilazkik zeitxua gineban zuzenketia, ez da, beti ezen jerne ilazki da, eta beste baik, ondo zabizi eta baizu eta berezik ilazki, oso erneta. Eta bezarka bat, pollo bana bikote, haupa minute. Haupa Ruper, ezkerrik asko! Bereziki ilazki ondo, maite zaitugu. Ruper, etorri nahi duzunean. Momentuz, datozela gure lehiakideak bezez! Jon eta Pierre, Ane eta Inoa, Alatz eta Irati. Gertatzen bai dira. Ondo! Akatxak, ez ustekoak tarteka. Jon, Asier, zuek akatx gutxi momentuz, Bueno, bi saiotik bi final jokatu, bakoitzean 150 euro irabazi, eta 300 ditugu denera. Honekin autoko matxura konpondu dugu. Bai, espero. Espero, gero izaten da, Alemania, pieza bat eta beste. Gaurkorako Jon ze asmo? Espero berriro finalea iakia. Bai, ondo legoke, 3-3, Pentsa. Ruper ikusiko zenuk ez duk hemen, milu zen? Gustavo xeten, Bai? Publiko torreko nintzen. Zu ikustera bera, ez da? Lehiakide analitzateke. Asier, zuk berriz gaur zer daukazu eskaintzeko, lasaitasuna bai batetik, leku hartuta, patata tortilla bestetik. Gaur zer, Asier? Berriro finala jatzegan eta ez lortu. Ia, ba. Oso ondo zabiltzi, Zango da zerbait, Eutxi horri bikote, animo! Eskerrik asko. Ruper ikusten badu miluze, Bueno, deialdi egin laster famatuen programak eukikusela. Duen batematek etorri nahi badu bere burua eskaini, pentsa. Jon publiko etorriko da, eta hemen guztia ja egiten. Mereziko du, bai. Ane eta Inoa, ze moduz? Ondo. Bigarren eguna. Ane, bigarren egun nobeto? Bai. Ja, beste... Atzo pixket, azire pixket... Beste lasaitasun bet gaur. Hori da. Bueno, gogoratuko dugu. Lankideak zaretela, Inoa, non? Zumarran. Hospitalean, medikua, emagina Ane. Eta besteak beste, Ane, kirol asko gustatzen zaizu, zuri, neure moduen, sofatik. Bai. Ikusteko. Bai. Baina nik aurretik beste gauzatxo bate ipininon. Zer? Power walking. Zer da hori? Zakizu? Oinez ibiltzea, bai? Baina abilala eharrian. Bale. Eta gero zofin kirolak, bai. Paseoan serio joaten direnak horrela. Bai. Ni juten, ezkorrik ez neskuten, Ja, baina serio. Bai, nire helburu izitea aurreko bile dauzketenak, oiek pasein behar dizia. Power walking. Ala, segi. Bai. Egun ematen konbidatuko nazu, ja, ez teman hain zer zerreitzen. Ondo prepara Ondo, gero sofara bat ez gero oso gustora lagunduko atzut. Bueno, besteak beste, Tenerifen behion zinen, Ane? Bai, 16 urtetan. Lanien? Bai, bizitzen da lanien. Bizitzen bereziki. Bai, urtebeteako junitzen da 16 urtein. Seinalona, orduen. Bai. Karnabalen bat edo beste egon zala. Eta ontsa torri berri naiz baita, porque urtero juten naiz. Oso ondo. Ainoa, ez dugu zan, 3 seme dako zuz? Bai. Semiek danak? Bai, 3 mutil. Horreitxik teon abentura danak, goitik bera. Bai, Ainoa, bazekien ja teo dana, zer gertatu zaion. Izenak? Beñat, Lander eta Jakes. Buruz dagizki, Ikusten egongo die? Ja, urtetxo batzuk, ikusteko moduen miluz eta bai. Zai daude, bera bana izertengoa. Bezarkada bat, Ama ikusteko moduen bai. Ta txintxo, Tanto pasa, Neska, kongietorri. Alazen eta Irati gurean, ongietorri. Eta txintxo zuek ere, Zoi txintxo seguru. Nondik gatoz, alazen zu? Ni Lasartetik. Lasartetik? Irati? Ni Iruratik. Iruratik? Segulakoa. Kuadrilako lagunak dena den? Bai. Non eta noiz batu ginen ba, alazne? Txikitan, eskola, kastola berdina juten ginen, ni Lasarta guten nintzen orduztik. Bale, fenomeno. Eta arrezkeroia zemat urte elkarrekin, erabaki duzuen arte, miluzera joan behar dugu. Nork erabaki du? Bien arten. Bai, Bai. Lagun honek alartze dituzte erabakiak eta. Alazene, ikasle lanetan jarraitzen dugu, zertan orain? Bai, Euskal Filon, Gasteizen, bigarren mailan. Oso ondo, gogorra. Bueno. Bizimodua. Bueno, aurrera ingo duzu, lasai. Irati zu berriz?
Ni Bilbon, politika zientziak ikasten. Ondo. Ze interesgarria. Eta nola ikusten duzu, horko egoera politikoa? Bueno. Vale, ondo dago, bai. Bada userazta. Ez da analizi txarra, bueno, esatea. Zorteo, no? Nikote eta asko gozatu. Eskerrik asko. Mugietorri. Etxeko danok, adi, azten gara berotzen, honek txaluek merezi dituelako. Gaur, zakuan, adi danok, 53.800 euro ditugu. Zortzion da 50. 50 gehiago gainera. 50 gehiago. Hori da. Eta txalo jotzeko gogoz gaur. Franciscanas de Montpellier ikastetxeko lagunak. Ondo, programazio aurretik bizkotxoa ian dute, eta postik danok gaur. Jon Asier, hasiko gara arrastoak biltzen? Bueno, badakizu lehenengo arrastok oso zabalak izaten diela, gero zehazten guaz. Bota irudimena, guazen. Lehenengo, taulako lehenengo arrastoa, umetan berekin egiten genuen jolas. Aloia. Ana Inoa. Uztaia. Uztaia. Alaz Neirati. Panpina. Polisemiko hutsa dela esaten diote. Bai? Katua. Ana Inoa. Itz jolasak. Alaz Neirati. Paso. Asko erabilita desagertu egingo da. Paso. Ana Inoa. Kuku. Bueno. Alaz Neirati. Izkutaketetan. Zorroan zein buruan aurki dezakezu. Era desberdinetara gauza bat deskribatzen. Paso. Ana Inoa. Maskara bat. Alaz Neirati. Kanikak. Kanikak buruan, kontuz. Aroma, broma eta errimetan urrengoa. Errima badaukagu. Ja. Jon Asier? Goma. Goma. Oso no. Errimari eskerrak. 60 puntu zuentzat. Asko erabilita, idaztekue, baina gomak buruan, eta umetan gomara, seguru... Ai, saltoka, eta... Ni un euro. Ane Ainoa gomara, seguru umetan jolastutakuek. Bueno, gauzarik onena mundukoe. Sokarantzan da goma. Sokarantzan da goman. Ana Inoa, bigarren taula. Lehenengo arrastoa. Bere faltan, eskoa senyora. Oxigenoa. Eia, medikua. Alaz Neirati. Ura. Jon Asier. Hankak. Ona da, zer horrek edukitzea. Gogoa. Alaz Neirati. Energia. Segi hor, Jon Asier. Kotxia. Horrez, hor begira, hor urrundu gara. Segurtasun eta babes tresna da. Zinturoia. Ez, aldentzen ari gara, Alaz Neirati. Paso. Autoestima. Autoestima ez? Orain beste arrasto Ane bat. Ainoa, zaila da lortzen, erraza galtzen. Esperantza. Alaz Neirati. Konfiantza. Osondo, Asier urbildu da. Bai. Alaz Neirati. 70 puntu, Alazne eta Iratiri. Konfiantza bizko bat ere ematen duten puntuak. Gauze derra da konfiantzie. Goguenik alaren nahiago. Gogoa. Bai, konfiantzie. Deneti behar da. Alaz Neirati, osondo, hasi gara puntutxue biltzen. 3. taula, lehenengo arrastoa. Hemen bat baino gehiago daude. Pertsona. Badaude. Kamarak. Ana Inoa. Argiak. Eskolarekin asko egiten genituen. Paso. Jon Asier. Galderak. Nik bai, Ana Inoa. Jolasak. Airea behar baduzu, bila ezazu. Ona. Paso. Airea behar baduzu zer. Paso. Jon Asier. Arnasa. Ana Inoa. Ateak.
Batzuk larrialdietarako daude erreserbatuta. Lehioak. Ez. Jon Asier. Irteerak. Osondo. Beste 70, Ane Ainoa, osondo aritu zarete. Bai. Baina, besteak ere, Erne, irtera, bideo dez hemen, bueno, bat baina segurua da, lasai, Bada, auskilo bat. Gehiago daude. Bai. Dena araututa eta dena zoragarri. Jon Asier, ia irtera topatzen diegun, 3 kontzeptu hauei. Denbora. Hasi. Ni, pentsatu. Mediuma. Bero, zer da hori? Asmatu, Ez, Zer da? pentsamentua. asmatzailea, ez. Emagoa. Gabe beste horrek. Ideia okurritu. Urrengo kontzeptua, aldatu. Zu baita. Tampoia. Bai. Bai, oso, Egia zen. Irakurri. Turismoin. Biblioteka? Ez, A ver. Mapa. tankerako zerbait. Galduta gabiltz brujula? Ez. Non daude? Nun daude, a ver. Ez mendian ez. Etxe bat, edifizio bati. Leku baten. Bai. Liburutegia. Ez, Museo. udaletxie, Ez. museue, konbentue, elizie. Idatzi, a ver. Ai, ama. Lastima. Leku lekua. elezak. Bai. Jon Asier, zer? Jon eta Asier, zer? Zer pasa da? Galduta. Escape room batean zeuden. Bai, ez dugu lortu ateratzea. Paradogikoki, ez da? Telepatia bidez bestu asmatu. Telepatia zen bestea, horrela, ideiak adieraztea. Bueno, ondo, eskerrak tanpoieria Asierrek kristen estilu dako, tanpoi ezartzen Zondo! eskerrak horri, 20 puntu! Ane, Ainoa, zertxo baita hobetu behar dugu, hartu lekua mesedez. neskak. Alaz nahirati bestaldean. Ia, 3 ez baira, 2 behintzat. Debora. Etxatu horrena. Eta hasi. Umea, familia, Senideak. Bai? Aitona. Aiton, Ez da Aitona. Osaba, Bai? Osaba, zuzen. Ja bigarrena. sujetadorea, bularrekoa, Lenceria, barruko arropa, Bai, ondo, lentzeria, ondo, bai. pelukera, pelukera, eta asarre. aserre, Bezeroa, bezeroa, eta pelukera. bezeroa eta pelukera Eta, aserre. ze gertatzen ari da? Aserre da, bera. Bai, irakurri ondoan, Bezeroa, aserre, pelukerarekin. Bezeroa, aserre, pelukera, bai. Bai, oso ondo. Bai, presak aritu gara, Ane irakurtzen ari zenean beste hasitzaio hilea apaintzailea dinoa. Ondo, ala, Sekula gertatu zaizue hori? Hilea apaintzailearekin asarretzea? Beakin ez, baina gero orten dakun zeatiken pelukeitik, bai. Ja. Digo, nolatan utzi nahi Bai, gira ez da. hoiten. Bai, guri pasada asko du, bai. Gertatu izan Bai, zaigu. oso desatxe gina da, bai, hile gauze garrantzitsue da. Galderie, Ane, lentzeria edo barruko arropa normaltsuen eurelakue? Dipenso. Ona, egunaren arabera, ez da, miluzerako lentzeria, Miluzerako seguro onena. 70 puntu hau pasuek. Zono, alaz nahi irati, urduri, ja, urduri ez. Bueno, komeni gorputza astintzea asko lasaitzen dugu, beraz hartu lekua mesedez. Beste 3 bat, lortzen dugun. Denbora. Ikusi aukerak eta banatu lana. Hasi. Txikina. Inurria. Animalia. Bai, Makurtu, belaunak, bernak, hankak. Bai? Zangoa. Oso ondo. Margotu. Idatzi. Pantalla, apunteak, ariketa. Ez. Arbela. Zer da? Kuadernoa. Tiza. Boligrafa. Ez da arbelean ari. Pintura. Oleoa. Akuarela. Artista. Bai, eta zer dauga? Kuadroa. Ez, Hori. tableta o... Pinturak ukitziko tableta hori. Ez da tableta da... Paleta. Bai! Eta 3garrena? Etxea. Kanpinen da. Bai? Kanpinen da Kanpinen da montatzen. montatzen. Zora, oso garri. ondo. Vale.
Ondo, eta kanpindenarena egiteko polita behar izan dituzue 3 seconds. Oso ondo. Orain berriz eta hauz. Bai. Pak egiteko Bai, ez da? Ondo. Tableta zeuek. Galanta, baina paleta ere bai. 60, hau batzuek, 60 asmatuta. Bueno, txokolati beti. Bai. Txokolati tableta errobat. Aukeran. Miluza ikusten. Nik itzen dut. Bai? Bai, holan gozo. Gozo. Jon Asier. Miluzeri begiratzea gozoa janez. Bai, gozoa behar zuen momentu honetan erolifiko kasmatzeko edo ezebe barik. Ezebe barik. Ezebe barik. Dopine gabe. Oso ondo, ausartak, gure mutilek. Lehenengo eroglifikoa denpara. Beti biltzen da. Pia, begira... Pina jokoan. Bale, jokoan bai. Osatu goikue ondo. Bai? Apina... Zer falta da? Zer falta da? Arpin jokoa. Beti biltzen da? Azpi jokoan. Az egindako pi. Zenbakia. Azpi, askotan agertzen zaigu formula hau. Azpi eta joko ono, jokoan, azpi jokoan. Eta enuntziatua garrantzitsua da, api jokoan izan da, beti ibiltzen da. Jon Asier, oso gertu. Bale, segi. Bigarrena, guazen, denpora. Egon altzara inoiz. Bai. Ipark. Bai. Ipark. Non? Ipark poloan. Orean. Bai. Ipark orean. Bale, oso ondo, bikain. Oso ondo. South Park marrezki bizitunak zautik ez? Orduen park. Irakurtzen hasten gara, ipark eta orean. Zeuden, ipark orean, bikain. Jon Asier. Izan zarete segula? Oen diez. Hemen lasaiago. Bai. 50 puntu zuentzat. Nahi bai. Ane, Ainhoa, eroglifikoak zemuz? A ber. Ia zertatzen dan? Lehenengo da, denpora. Oso zaharra da. Iuntxi, tea. Ez, a ber. Iun. Ez, bestera batera. Uin. Bai? Uintxi. A ber. Tea. Uinez, egin ondo? Uin. Oso zen. Uintxi. Ez, un-i. Baina un-i, ez uin. Un-i. Berreketa hori, txita eta tea. Uni, ber txita tea. Ez que guk unibertsitaria aspaldin joan ginen. Olertzen. Tenerifeko bizi erritmoa ere lasaiagoa da. Alere Ainhoa, anintxauta laguntzen du, bai. Zuek bota proposamenak, Txita hori zer, eroglion katuentzat ona igual, emango dizkio horrelakoak, biziri gainera, sadiko hutsa. Eroglion katue gaixorita bolez. Ainhoa, bigarna bai, guazen denpora. Egin ezazu. A ber. Venga, nor da, bai, irri. Be. Bai? Da saldizeri zer? Salto. Irri. Irrigarre. Claro. Claro. Amatza baitia. Ainhoa, ematen aurpegi hori jarrita. Oso txarto pasatzen zabiltzela, ba ez, mirri, emeken dute, irri, irakurtzen jarraitzen dugu eta arre zaldiari. Irri barre. Okre, arre esan da, hasi gara, trostaka, 50 puntu. Bale. Trostan. Alaz behirati, ikaratuko zarie? Ez da? Arrokeri gutxi momentu. Neskak, guazen, lehenengo eroglifikoa, denpora. Kuadernoan marraztu dut. Zer da? Marrazoa. Bale, egin eragiketa. Bai? A ber, egin eragiketa. Eta behien? Behien? Marru, behien? Ia. Zer da? Zan animal da? Marrubia. Zezen bat? Zezen bat. Marrazoa. Oa, ugaitxek aldatzen du. Marrazu. Zena silabatan, lehenengo silaba ez, zena bai. Marrazu zena. Oi. Gutxi entrenatuta. Bai. Alaz nahi bati harintxua behar ditugu erantzunak, ia iristen garan, amaierara. Guazen bigarren eroglifikoa denpora. Sakon egin du. Modo. Nor da? Madonna, no? Ez? Lady Gaga. Bale? Egin eragiketa? Lady ez? Gogoeta. Bale. Osondo, hori bai. Bale. Osondo. Oso erreza zan. Bueno. Gaga.
Gaitxek aldatu eta ahoiek gogo eta. Ni coaching lanetan oso ondo, ja lehenbiziko asmatu duzu eta jasi. Oso erreza zan, oso ondo. Baina asmatu eta 50 puntu zuen. Talo. Erokleren espirituak hartu nahu. Mikel Bengoetxea bidalitako zazpiki bat jarraian, kartela autopatu du, oso ona dau, benetan. Kartelak dio, margotutako reziena. Oso ondo. Alegia, gazteleraz, recien pintado dio. Recien pintado badio, euskaraz izango da, margotutako reziena. Bueno, oso ondo. Asmatzen hasita. Barregarria bada, zuzenaia ez, baina. Eskerrik asko, txalo bero bat. Ondo. Reziena. Eta jazki beste kontutxo bat, saioa hasi dute Barkamen eske, atzo egindako akatsa eta bar. Barkamen eske jarraituko dut, euskal txistulari estenari, Barkamen eskatu behar diot, aurreko saioan, bi eskurekin helduta, baldar, ezagit jotzen. Iritsi ziren mezuek, Bai. emailak, Antonek ez daki txistu betartzen. Ez ditugu txistulariak azarretu nahi, bestela hasiko dira dianak egiten etxe bueltan, eta arriskutxe izan daiteke. Azte bete, entxeatzen pasata gero, gaur bai, Barkamen esken ator, miluzeko eskua txistuarekin ondo jotzeko prest. Ez da bete? Bai. Ea ba. Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Azaldo! Wow! Zer pasada? Enzai asko? Nahi duzu gehiago? Ba ez dago. Eskua bai, Jon Asier. Lehenbizikoa, txalo bero bat azkue gure lankidari bezadez. Inigo azkue, txistulari oso ona. Jon Asier, lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldia. Eta enuntziatua, bikote oiari esan dakoa, erne. 6 sagak ditu film gehien, Star Wars, Indiana Jones, Star Trek, edo Erazunen Jauna. Star Wars. Ez? Eraztunen Jauna. Indiana Jones. Star Trek. Geratzen zena? Bueno, punturik ez, lehenengo rondan, letra bai. Bigarrena. Donostian, Matahari izeneko suitean ardezakezu ostatu, zein hoteletan? Maria Kristinan, Londres hotelean, Iriarte Jauregian edo Arima hotelean. Londres hotelen. Ondo! Aukerarik izan duzu, gaua bertan pasatzeko? Ia zakua irabazita. A ber, ez da ikusko, Matajarin geli hau da, bitu. Zu bertan? Gaizkaran gure negaz, oien, Matajarin oien. Itxiliburuak baten. Ados. Zoragarria gelie. Bai, Matajari espia etorri Baina zan. aukera utzi zituten gero gaua bertan pasatzeko edo ez? Grabatu. Hori beste baterako. Jon eta Asier erne, ez daude hemen gure kontuak entzuteko. N, horrera. Oze polita, Bai. Nola jarraitzen du Diabolo Kiwi taldearen etzidamu kantuak? Lana ukari bainan gogo gutxi, hola banabil. Hola banabil, jaio nintzenetik, aspaldi, lana dudanetik edo astelen goizetik. Jaio nintzenetik? Ez? Aspaldi. Hola banabil, aspaldi. Ze ona. I letra A. Oraindik ez dugu askatuko noski. Segi ba. Nola esaten da uzkia, lehintz gatzagan, polita argazkia, zumbela, txurumbela, zulo beltza edo beltzela. Txurumbela. Zondo? Zondo. Bai, bueno. Erabili, nahi bauzu, Kriston txitxarro dakona txarrizek. Bai, eta kiribila gainera. Ondo, oso ondo. Jon Asier, aurrera ingo dugu. Bai. Nork komposatu zuen La Traviata opera. Paganini, Verdi, Johannes Brahms edo Robert Fripp. Verdi. Oso ondo. Eta kolorea ere berdi. Erantzuna zuzen eman da.
Denbora ez da pasatzen, Hezur Beltzak taldearen kantuan, aipatzen da hau. Jon Maia, erromantiko hutsa baita. Aurrera? Bai. Nola jarraitzen du, Jose Lu Anaiaken kantu honek. Aitzabela, tzabela, tzabela, itudan izen bakarra. Zure alboan ego nahi dut, ikusten garen aldiro, egunero eta gauero, elkarrekin gaudenean. Egunero eta gauero. Egunero eta gauero. Ondo, Asier! Aitzabela. Eta askatu. Oso ondo izu. Bai, oso ondo izu. Jose Lu Anaiak betiko bihotzean, Jon Asier? Saiatuko gara. Saiatu ba? Zu gabe min ematen dit, baina zurekin gehiago. Zu gabe min ematen dit, baina zurekin gehiago. Oso ondo! Eta oso abesti polita, Bai! Komodina, bale! Ana, Inoa, ez dugu arrantzatu puntu askorik. Bueno, bitaldei hori esan, baina kasu honetan esku azteguena. Ana, Inoa eutxi albada, komodina jokoan. Zenbatetan esan zenuen honako hau, hori anuntziatuak, eta... Zein da esan ezin, proiektuaren atzean dagoen musikaria Natali Izagirre, Maialen Aristegi, Intza Unanue, Ianire Arantzabe. Intza Unanue. Berrotea. Maialen Aristegi. Berrotea. Janire Arantzabe. Bale. Oso ondo. Balenengo letrak agertuta, aurrera goaz. Nola esaten da? Aula, Ainoan, paparoa, apoa, laparoa, palaroa. Paparoa. Oso ondo. Puntutxo batzuk. Eta L letra. Neskak, urrengo galdera. Erromako zein enperadore hil zen ustez emazteak pozoituta. Caligula, Claudio, Tiberio, Augusto. Caligula. Honek bere buruz beste. Alasne, Irati. Augusto. Errotea. Tiberio. Claudio. Izan zen... Jon Aserre. Bai. Agripina, oso ezagune da, bere... Pozoia? Andrie. Dos. Bai, ondo. Musika! Gaua gureak dia, sua piztu berpiztu zuen arima, gerlariak prez, emakume zorginak, entzundadia gure oioen grina. Norrentzun dugu zorgina kantuan. Aneguria, Labazu, Laize MC, Nizuritasuneri. Labazu. Ondo. Zenbatetan esan zenuen honako hau? Ana, Ainoa, beste galdera bat. Zein da Zetakek aterako duen disko berriaren izenburua? Ahaztien, arestien, estien, iztirien. Zurekin lez, lurrundu zaizkitko txeko kristalak. Erantzuna, bikote? Arestien. Errotea? Ahaztien. Ahaztien. Diga. Ka! Askatuko zuie, Alasne, Irati, alegindu? Ez. Ba, Ane, Ainoa, zeuentzat, urrengo galdera. Nola esaten da, zarat handia, ermuan. Zatarra, kalkarra, farramada, danbarrada. Bai? Danbarrada. Osondo. Donostian ere izaten da. Bai, Askatuko da. Bai? Esan. Liburua eskolan ahaztu dut eta ezin dut ikasi. Zuzena da? Oso ondo! Komodina! Neskak. Osondo. Txakurra jandizkit, etxeko lanak, eta bai. Txistuko klase eukidu. Hori da, bai, ikasten aritu naiz. Alazne Irati, zuek ikasle finak. Bai. Bueno. Bai, utianik. Nabaritu da, bila, hause zuen eskua. Aholku hon bat,
maitasun kontuetarako. Mafaldaren zenbat eskultura ezagun daude munduan? 8, 6, 12 edo 20? 8. Ikasle finak, ondo. Letra aurrera. Nola esaten da hilkutxa, bermion, atagura, ataezina, atagutea edo atatxia. Atatxia. Errebotea. Atagutea. Atagutie. Bai, sartuz gero barre gutxi, Bai. Te, eta aurrera musika horrekin. Ze ona. Ze talderena da kantu hau? Woods, Strings, Kauta, Willis Drummond edo Shiver Roots? Willis Drummond. Willis Drummond. Aholku on bat, maitasun kontuetarako. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Ze herri da argazikoa? Agurain, Zaldu Ondo, Aramaio edo Legutio? Aramaio. Oso do. Puntu asko irabazten, Zeta bat agertu da. Oiana Aranak berriako artikulu batean emandako aholkua da hau. Askatu nahi duzue? Ez. Hurrengo galdera, ze filosofok idatzi zuen Errepublika liburua? Aristoteles, Sokrates, Platon edo Marx? Platon. Platonen Errepublika, bai? Basabiltzia ikasten, Platon? Ondo. Horre barretxuek? Ez. Eta I horrekin, zati batzuk ondo argituta, oraindik ez. Nola jarraitzen du Lor musika taldearen Zure doinua abestiak? Euri asko egin du. Neska. Vale. Euri asko egin du neska, lehenengo lantanetik. Eta honekin askatu? Saiatuko gea. Guazen bada? Ez daitez sekula poeta batekin oheratu. Zuzena? Eta oso aholku ona. Bena, badot. Komodina, erreklamazioak laster, idatzi. Albada egin poesia. Egin amodioa poetekin. Venga, baguez, 210 puntu, Jon eta Zierren markagailuan. Eta komodina, 240 Ainhoa eta komodina, 210 Alasna Irati eta komodina. Balde handiak. Berdinketa bat momentu honetan, Ainhoa zuek atzetik, nabarmen, bai ez gertatzen den, zein da zuzenan, badakizu hemen puntu asko daudela jokoan bebai, garrantzitsua errondatik kanpo ez geratzea. Bakoitzak komodin bana, 11 kontzeptu, 8 zuzen, hoiek behar ditugu, Asiako hizkuntzak dira eskatuko dugu lehenengo errondan. Persiera, pastiera, paliera, koreera, abestera, kaiera, kanada, uzbekera, pasiera, bengalera, iumien. Asiako hizkuntzak dira. Koreera. Non? Korean izango. Bai, hala. Ainhoa? Pastiera. Italiako pastel mota bat da hori. Alasna Irati? Bengalera. Bangladesko hizkuntza ofiziala. Jon Asier? Uzbekera. Uzbekistanen. Alasna Irati? Pasiera. Pasiera, power walking, paseoa, alegia. Jon Asier? Persiera. Iranen eta inguruetan. Jon Asier, 40 puntu ditugu momentu honetan. Planto egiteko aukera edo jarraitu egingo dugu eta taula osatu? Planto. Planto? 40, nahi duzue? Zuentzat, 40 puntuak orduan, txalabero bat. Paliera, Kanada, Iumien, ziren, erantzun zuzenak, kaiera,
etzen, kuadernoa. Bale, Ane Ainoa, alegindu beharko gara. Bigarren errondan, alfabeto grekoko letrak. Nahi ditugu. Etolia, galio, omega, beta, kappa, delta, pi, zeta, apa, eta, iota. Alfabeto grekoko letrak. Omega. Ah, bueno. Alfabetoko azken letra. Delta. Laugarren hau. Asier. Pi. Euskarazko P-aren baliokidea. Ana Ainoa. Beta. B gisa adierazten da. Alas negati. Zeta. Gurean azkena, eurenean 6garren letra. Jon Asier. Eta. Gure H-aren baliokidea. Ana Ainoa. Kapa. Komodina. Alas negati zain egon die. Ia noiz geratu azken aukera zuzen bakarra komodin erabiltzeko. Komodinarekin. Geratzen zen. Iota zuen zen. 150 puntu. Ederto, alas negati. Azken errondak erabakiko du guztia. Lasai gotoko moduen. 3. errondan, globoekin lotutakoak. Nahi ditugu. Globoko, Airoli, Helioa, Jules Verneren liburua, Up filma, Zepelina, Arraina, Tortika, Begia, Bartolomeo de Guzmao, Kapadozia. Alas negati. Helioa. Gas honekin betetzen baita askotan. Jon Asier. Up filma. Milaka globo ikusi dituen, etxe gainean. Ana Ainoa. Zepelina. Baloi gidatua da. Alas negati. Jules Verneren liburua. Munduari bira, globoan. Bestak beste. Jon Asier. Begia. Begi globoa, esaten da. Ana Ainoa. Kapadozia. Leku ederra, Globo asko ikusten da bertan. Alas negati. Airoli. Indiako herri bat da. Jon Asier. Komodina. Komodin erabileko dugu. Arraina. Arraina, globo, arraina. Eta Ana Ainoa. Komodina. Komodina. Venga, ondo osatuko dugu. Bidea. Bartolomeo de Guzmao, lehenbiziko globo bidaiaria, 150 puntu gehiago. Orain baitxala zaparra destan nahikoa izan, 250 puntu! Jonek eta Asierrek, Ane Ainoa 350 zondo azte momenturaino, 560 haupazuek Alasnek eta Iratik. Ane eta Ainoa, hortzak ez dututa ibili gara, azken taula bat ere osatuta, aho zaporea pixka bat gozatuta joango gara itxera. Bai noski. Baina, pixka bat tristean, Ui, bai. Ja. Baina, bueno, helburu bentzai bigarren guaiatzi izan. Hori zen, helburuetako bat. Bai. Beste helburua zen, esperientzia berri bat izitzea. Baita. Nolako esperientzia izan da, ne? Jesukristona. Jesukristona izan alda, bai? O kristona. Bai. Ainoa, ospitala inguruan eta gomendatuko diegu lankidei orduan, etor daitezen? Beti. Vale, fenomeno. Osasunerako ona, be, bai. Bai. Peni dirutxu, Dirutxu barik, final barik. Bai, ametxin den auken ba, Gaina, banek ze proba ipini bertzen duten da dana, eta... Papelak aldatu da. Ez gira iritsi. Baina ez dio zer eginda. Oso esango izugu, dirua akaso ez, estiloa sobera da batzuen. Bai ez. Ana Ainoa, placer bat zuen bizita jasotzi. Eskerrik asko. Ni musutxu bat nahi begiran du, nire amai, nire alabai eta nire lagun guztile. Bele musua, oso! Jon eta Asier, Alasne eta Irati, final aurrekoan. Iritsi berriek aurrera egitea lortu dut, Ozik? Konforme ez da? Bueno, aurrera egin duzue, aurretik. Gainera, puntu gehienekin zuek. Jon Asier, indartxu bat, Bai. Bueno, indarrak zerbait esan nahi duzu elkarri? Sokatirasi aurretik? Baina begira da horiekin gauza asko zan dira aldi berean, Erne, Jon Asier zuek erantzuten lehenbizikoak, bibikotek hartu lekua, sokatirara goaz. Debora.
Kolonbiaz gain beste zein herrialde da Ekuadorren mugakide. Venezuela. Peru. Zenbat pertsonak osatzen dute ibilbedi musika taldea? 7. 5. Nor zuzendu zuen Indiako ozeanoko tsunamiari buruzko The Impossible filma? Bayona. Bai, zuzen. Zein instrumentu mota da saxofoia? Haizezkoa. Haizezkoa. Zenbat angelu ditu dodekagonoak? 12. Zer erabili ohi dugu etxean sukarra neurtzeko? Termometroa. Bikain. Ezkurran bagaude, zein lurraldetan gaude? Nafarroa. Zuzen. Zein koloretakoa da ertzainak musika taldearen logoan dagoen izar arraildua? Gorria. Gorria. Zenbat etapa izan ditu 2023ko Euskal Herriko itzuliak? 7. 6. Jarraitu abestia. Ostirala iritsi da. Ostirala, bai. Nongo hiriburua da Baku. Paso. Azerbaijangoa. Zenbat ez ditu Zipristintxu hitzak? Bat. Ondo. Zer esan nahi du poliklinika hitzeko polis zatiak antzinako grezieraz? Bat baino gehiago. Hiria. Zein herrialdetan daude Apeninoak? Italia. Zuzen. Martxoko zein egunetan hasiko da 2024ko korrika? Paso. Martxoaren 14an zuria, gorria eta beste zein kolore dira Saski Baskonia taldearen koloreak? Urdina, zuzen. Zein herrialdetan du jatorria katiuska edo bota jaurtiketak? Alemania. Ingalaterran, nola esango genuke frantsesez? Arraina. Paso. Pozon. Zeintzu dira Bayerische Motor Werke automarkaren siglak? BMW. Zuzen. Zenbat ordu daude astebetean? 240. 178. Zein filmek irabazi du 2023ko Donostiako zinemaldiko urrezko maskorra? Paso. Okorno. Zein da aurten Uruguaiko hizkuntza ofiziala? Paso. Gaztelera, ze kiroletan aritu da Alison Felix? Saskibaloian. Atletismoan, zenbat da 2 bider 7 gehi 7? 21. 21, zuzen. Iritsi da soka. Alaz nahi dati hau izan da entrenamientu, Bai, ezka? Milusa etorri, entrenatu, finalerako zailkatu ez, baina soka tiraraino, iritsita. Zemuz? Lehenengo eguna, alaz nahi dati? Iratiren kamisetak erantzuten du, zer moduz? Txarrak entuta onda. Urrengo Milusera arte neska. Hala, esaten da, ezta? Irutik iru. Zuen kasua mintzat, bai. Jon Asier, dotore, Bai. Iru saiotik, iru final jokatuko baititugu. Pozik? Bai. Oso. Gero zeta gertuago zakutik aldi berean. Kolkua bete irutik. Baita ere, Ia ba. Ondo legoke. Iru, kolkua bete iru. Gaur, jokoan, 53.000 eta 450 euro. Haupa. Eta kolkua bete txalo, trapagarango gure laguna gau bazuek. Hau bazuek. Etxien, prestatu gurekin jolas egiteko momentua berehala iritsiko da. Eta hegaldi zuzena Miluzera zuek etxetik. Jon Asier ibiltzen zari, Aireportuetan eta bidaiatzen... Gutxi. Batez. Aireporturen bat, Jon, holan Euskal Herrizen non egoten zara Donosti, Biarritzen... Loiura. Bale, agian lagunduko digu horrek. Finalean, Jon Asier, sorte honon, gaur galdetuko duguna etxien danok adibide bai. Bilbora, hegaldi zuzena duten hiriak dira. Denbora. Glasgow. Düsseldorf. Amsterdam. Napoli. Manchester. Porto. Zurich. Viena. Brusela. Marrakech. Tunis. Egiaztapen egingo dugu. Amaikakoa kokatu eta 5 akats daude. Bilbora hegaldi zuzena duten hiriak dira. Lau akats.
Düsseldorf kendu. Bai, ez dut bola. Bazpare. Eta Zuritxe ez dugu. Ez dakit. Beste. Baina, Beste egiaztapen bat, 6. Akats. Düsseldorf, hori da. Düsseldorf bai, eta kendu... Bina bada, Brusela ez. Brusela ez. Azken aldaketak egiteko denbora daukazue. Jon Asier, egiaztapenik ez. Amaitu zazkigu, egiaztapenak. 20 segundo bai. Hau, konpatatzea. Ez. Zuritxe ez. Glasgow, betze. Azken segundoak. Jon Asier, 11koa kokatuta, urrezko galdera. Ondo pentsatu. 11 hauetatik bik, Bilbok baino biztanle gutxiago dituzte. Denbora. Amar segundo. Aukeratu beste bat? Zemuz, Jon Asier? Dudakin. Zalantzekin. Bidaiatxu bat egiteko moduen, 300 eurorekin. A ber. Biluzen eskuratutakoarekin, Bilbora joan, aireportura, eta hegaldi zuzen bat hartu, adibidez, nora? Düsseldorfera. Hegaldi zuzena dago? Eurowings. Aire lineak, eraman gozak duzte. Bai, zuzenean. Marrakexera zuzenean, bai? Oso ondo. Amsterdanera zuzenean Bilbotik, zuzena da? Ari dira apuntatzen, Gero bidaiak nora egin. Manchester zuzenien bebai? 2 egunetik behin, hartu daiteke. Hegaldi zuzen hori, bai. Porto. Zuzenean. Bai? 2 hegaldik lotzen dute Portugal Bilborekin. Porto bata Lisboa bestea. Brusela, zuzenean. Oso ondo. Zuen 150 euroko langa. Ia gainditzen dugun gaur. Guazen bienara zuzenean Bilbotik, zuzena da? Eta langa ere gainditu dugu. Glasgow, Eskoaz, zuzenean Bilbotik. Irlandako, edo Ingalaterrako zeinbat hiritara joan zaitezke Bilbotik zuzenean, baina Eskoziakoetara ez. Tunisiako hiriburura Eskoaz, zuzenean Bilbotik. Bikain, bigote. Irribarretxue, Jon eta Asier. Konpondu duzu, Asierako taula, 225 euro, osando. Pompeia ikusi nahi badu esate baterako, Napolira hartuko genuke hegaldia. Ez, zuzenean Bilbotik. Napoli, Zurich, bietara zuzenean joateko aukera dago, bai. Bi akats. Oso ondo? Ondo. 225 euro. Jon eta Asier. 1000 euro. Irabazteko aukera, Jon Asier. 11 botatik bik, Bilbok baino biztanle gutxiago dituzte. Zeintzuk hori da galdetu duguna? Erantzunak zuzenakoa dira 1000 euro. Jon Asier, 1000 eurorekin zein aukeratzen zuie, joateko? Glasgow. Esan eta egin, Gero argazkitzu bet guri, Aukeren artean Brusela jarri dugu. Bilbok baino biztanle gutxiago ditu Bruselak, zuzena da? Bai, ez da 200.000 biztanletara iristen.
Bilbok 352.000, 484 biztanle ditu, 2023ko datua da, Eustaten araberakoa. 352.000 baino gutxiagoko beste hiri bat beharko genuke. Glasgow bada, Jon Asier, 1.000 euro. Momentuz, aurreko 300ekin eta 425ekin 525 oso ondo. 1.000 asko zobeto. Aukeran. Jon Asier nahi zuzatie, nahi zuie? Bai. Urduri, Asier? Piskat. 1.000 euro irabazteko gogoz? Bai. Erantzuna Glasgow da? Porto, 250.000 biztanlerekin gutxi gara bera. Eta 225 euro gaurkoan, ondo bikote, 3-3 final, dirua pilatu, eta horrengorako hegaldi zuzena miluzera. Segi horretan. Bueno, gauero horrek aitzen nabina, hegaldi zuzena gaure gana, ez orionak irabazleari, hemen azkartasuna jakintza, opariak zuentzat, eskerrik asko Rebatiarren.